Egunon guztioi, laugarren mailako ikasleak gara, Nagore eta Maide, eta etorri gana ekitaldi hau aurkeztera, zuen guzti. Deustuko ikastolan euskaraz disfrutatu, bezarkatu, adiskidetu, telefonoz hitz egin, idatzi, mundua hobetu, hausnartu, ikasi, defendatu, gozatu, barregin, izan, barkatu, susurlatu, pentsatu, amestu, onartu, oroitu, jolastu, arazoa konpondu, ligatu, ezi, lagundu, whatsappatu, musukatu, zenbatu, margotu, neurtu, sentitu, eta gehitu. Deustuko ikastolan euskaraz bizi nahi dugu. Gaur, euskara gura da. Etxea, niretzat oparirik handiena eta hunkigarriena da zuek euskaraz hitz egiten. Benetan pozik joango naiz berriro nire etxera.
gai, horrela segi, aurrerantzean, bizitzeko euskaraz blai. Ikastetxik zein nagusiak entzun niri oso adi. Euskara hemen zein Amerikan ez utzi mintzatzeari. Erakutsi zu euskara pizkat ez ere ez dakienari. Bietan egi euskara beti eta ere bai euskadin. Euskaldun maite ez utzi inoiz, euskara maitatzeari, euskara maitatzeari. Izenan eskatarielako nolako gogorada zure moduko nesken bakarranda egin du nona izetzera nore bideutziko zara Zaiteko eta distantziak ez